Bueno, ni Mikel, zu? Enrique. Pagadizabal. Pagadizabal, nire, bai? Lehen guzu, gordon. Lehen guzu, izan noiz patxetek. Hemen txe, ergo jenea etorri eta pagadizabal aurkitu behar. Hemen txe, tokita, aldetu nahiz aldapa jota, hemen txe, zuen basarri jau aurkituet. Zatzea, basarri tarra, Enrique. Basarri tarra, bai, me jaiua. 40 urtean karrozero. Karrozero? Karrozero, haitu. Ai, badio, ez da, talerra zartzen lehen, oi hartzen dena? Hemen txe bertan, ati hau. Ojo, talerra hemen, Bai. Jo, ikuste da baldo, Enrique. Bai. Bueno, guazen, Enriken talerra ikuste, hemen txe, sekulezet ikuste olako altuerako taler bat eta. Txen hemen txe bizkat, hemen txe bertan, atia kanpo ere txe meiteran. Zuk esan dako, impresionantia, hemen txe, olako altuera bat, talerra urkitzia. Coño, talerra dotoria, ez da askotan ikusten hola, basarri onduan da talerra gaina hola mendi altueran, Ez, gaina oain biria nahiko ona ziokonea. Bino, ni hemen hasi nitzanin ez da hormiodik. Aiz, 2007an, apirilean, zazpilean, pasaituen hemen Euskal Herriko itzuliko erlojun kontrako proba. Adios. Eta orduako konpondu zuen. Galipota bota ziotek. Aiba. Euskadiko itzulila pasazanean, bota zuen galipota. Jongin honu, beko bihautzi horta txalo jotzea. Txalo jotzea? Zein ziklista idio, galipota bota zuen entzien nahi. Galipota bota zuen nahi, bat ez. Eta kotxiek eta igual izurratutako daunean nola jutze zituzten? Ilo ezinik, gruak inta. Eizki patinatzen eta... Kotxiek konpontzea ematea ere, abentura darra, ez da? Bai. Honea, haizu Enrique, talerra dotoria da kasu, hemen kotxiek konpontzeko eta... Bai. Kartelik eta estetik usita, sekula zalezu izan kartelik eta ez. Beraz, jendiek, eta nola orientatzen zen jendia honea etortzeko? Esaten egokenik, tolare zautzea aldu. Ojo! Bai, tolare netzako du. Donostian buen pastor bezala. Erroinen, tolare. A ver, bueno, tolare, vale. Hor hartu eskubira, han, segi aurrea, ezkerrea, hor bi buelta, bat eskubira besti ezkerrea, segi goti... Garai gatako GPS-ia bezala? GPS-ia, bai. Hor bian azaltzen zin, ikusteot. Talerrian telefono ona izan beharko zen nuen, ez da? Bai, ona izan duduk. Oaintziok jare gartuta batzikit. Etzioko ire. Izan horretu inalda. Ai, Dios, hain dugu paretian, klasikua. A ver, pixkat. Ez, señalia, ti, jau. Beste botu jo zeldak reiniziatzeko, hola? Ez. Eta ze konpontzen zen, mobila egin nuen? Bai, mobil bat, laun batek bultzaka bezala, mantziaken ikau behar duk, eta... Horra lakazu. Oain horrekin moldatu behar, ez di manejatzen. Hemen ze mobila kaso kargatzen. Bai. Eta, oain arte ez da zuibili mobila. Ez hartzaizu gustatzen. Nahiko lata ematen baizu. Paetekuk, zenbait jaunetan. Karo. Eta norbait editzeldu, mobila. Ez, neunek etzikit numeroik. Horrein numeroik etzikit. Eta haure konpontzez bago, Bas pareztu izango, esaten dijoan, telefonikako izan, ez dakize, kompainia izangoan. Jastel. Jastel, Enriken telefonua, dago funtzionar gurtu gabe, ti, jendu, ez dakizuek etorri. Presaka ezibili. Presaka ezibili. Hina, kotxe bat bakazu, norbait etorria. Bai, Manuel. A ver. Manuel. Auzotarra. Egunon, Manuel. Aizeate. Berriketan, kontu kontari. Oso ondo. Ni Mikel urtezatako. Bai, zeutzeit. Kixen Enrique, zemoz. Hau txita, tenda gatuek, hau. Eta zeutzeit egun baldima, Bai, presalduk. Ez. Deitu ixe eta... Telefonetik ez deitu, zer egizurratuta da. Bai, iztitua. Erki. Mobil bat, utzi ziateken, minatzekit. Numeroik etzekit. Bai, hone, ez de... Ez diferentzia hondik eta... Nire bai. Bai. Enrique, eta zuke zerak konpontzal dituzu? Traste asko konpondu beratako zaiek, urtietan. Hortza postizu daño. Hortza postizuke bai. Hoixe ere tokatu zaiek. Utziko eta bai. Entretenimentu bat bakazu. Bai. Enrique, galdera bat, hemen jartzen du olatzene... Baserrian izena. Talerrak eberdin izena hartzun. Enrique, hemen ikusi deula olatzene eta kanpoan kartelik ez dola ikusita eta publizitatea nola itxezen duen nola... Revista bat izaten urtien behin etortzen joan gizon bat eta antxe jarri izan duen. Entxe utzio ganean. Ara, hemen txe. Boka. Da pixkat, Gipuzkoako talerren zerrenda, listina bezala, ez da?
Hau latzen. Ara, hemen da oso anuntzioa. Karrozeria solatzene. Bai. Kotxe dotoria, Enrique? Bai. Hau. Bizi hau. Kotxi bizi da, indek. Iurtzi eta bi urteki. Zer museo matian nio? Ez, hemen graji. Nik lehenbiziko hausin hona. Lehenbizikoa. Ta, ze marka da, kotxe? Peixota. Peixota, lare hondiru. Ta, ze mat urte esan diazu? 72. 72. Ikustia baukau, Enrique, kotxe hau? Bai, ozen? Bai. Bueno, pixkana, bai, gozen. Nahi baduk, hauntzko bati harta jonik, barrendik eretxe baita. Bale, horko azkenekoa. Azkenekoa, Bale, bai. primeran. Bale, azkenekoa. Bueno, gozen, a ver, azkeneko batia. Nun gaude, hemen? Txe, aireportuko hangarra maten duenek. A ver, Ameriketako trastero eta garajen programa maten du. Dinos, a ver, jardako hemen. Ojo. Bai, Dios, Enrique, hau da, anuntzituko kotxia. Bai. Kotxe dotoria, egile esan hola ikusita, impresionantia da. Ze ondo zainduta da ongaina. Peixota, 203, matrikula, Korella. Kordoba. Kordoba, Kordoba, bai. Ta gaina barron tapizeria gorri eta berri dazka. Ta kotxentan asko ibili altzea, Enrique. Bai. 12 bat urtieno, eunero, honekin. Honen ondorengoa, talbota. Talbota, karo, horrek kriston kotxe pila daude, karo. Talbot, 150. Honek 42 urte ditu. Honek 42. Honek 60 urte. 62, bai. Eta, Peixot hau? Hoi alabana. Koño? Mine ikutzi ez da gilgrei. Hoi itzitek ikutxu. Beha bakarrik. Notatik jela bezala. Baiz barezte ikutxuko, Euri jaidunin ez dikateatzen. Aiz? Hoi ez. Bueno. Aizu, Enriqueta hemen, albuan egon da, pixkat, montatzia baldago. Bai. Hemen txe, ilusioen goliake. Kontaskia tingo jo? Bueno, bale, hartu kotxia lazaita. Eta guazen hemen txe, Peixot, 203 montatzea, kotxe historikoan. Ja, berri usaila eta guzti daka, konzesionan joko bezala. Oso txukin, kasu, Eta hemen txe dazkazu, Gernikako arbola eta ematia. Emazena eta emaztia, eharki. Eta hemen txe dakazu, irratile eta kaseta pilare bai, garai batekuak. Bai. Hemen txe dukau zer rantxerak, Imano Laskan hori bai. Kolezio harra dakazu hemen txe, kasetana, Lasarte bersuok bai. México. Bueno, ondo, selekzio harra, rantxerak eta bersolarik eta José Luis Perales, denetik. Ayer se fue, tomó sus cosas y se puso a navegar. Una camisa, un pantalón vaquero y se marchó. Y a su barco le llamó Libertad. Bueno, parranda, jonginezken, musiko nahi. Descubrió